Fernandoi elkarrezketa bat iteagoaz. Gaur jakin dut, hain zuzen gaur betetze dela 30 urte hasi zela bere kulturteknikari lanpostuan, eta ia aldarte honean harrapatze den eta lortze den galdera batzuk erantzutia. Baza! Galdera batzuk, bote proiektua. Ze Kristo! Erantzun eskitzu giri. Aixe, nahi hori ez goaz. Ez hitze aldein. Hiru galderatxoak, arredazka. Aizue. Ia akordatze zean, zure lanpostuen hasi zinean, zein izan zen, lehengo gauza buru belarri ibili zinena, ze gairekin ibili zinena, akordatze hartzea. Lehenengo artxiboa antolatzeko kontratatu ninduten, lehenengo seilatiak eta, bueno, artxibo historikoako papeloia denak antolatzen, hoizentzat lehenengo betea. Eta, 30 urte hobetan kultura aldetik ze bilakaera izan den? Bueno, jendeak astaka irakurri ezala eta hor jartzeu. Nik uste ze ikusik ez dakala gaur egun kultura nola dagoen eta oain 30 urte nola zehon, eta batzuk dira 60ko hamarkadako nostalgikoak eta esatea, jode, orduan zeo la kultura eta barda. Nik uste gaur egun, dauden talde pila, ze profesionala dian talde horiek, musika eskola bat, banda bat, danbolin, deinean ez dana, eta azken, oain dara 30 urte etziona, antzerkitaldia, nik uste asko sobeto dela zorionez. Ez da nire meritua, beste batzun meritua da, baina zorionez asko sobeto daude. Eta hemendik eta jubilau bitartean lortu nahiko zenuken zozoren ora ilusioa edo erronka ikan edo? Ondik jubilazioa da, asko handi gozo gaztena da. Baina, bueno, faltako nik uste lortu berko gendukela, adibidez, lokalen inguruan eta kultura azpiegituran inguruan hausnarketa sakon bat egitea, parte hartzean oinarrituz, eta udalak eta herriko kulturtaldiak eta abar, eta dauzkagun lokalen inguruan azterketa sakon bat egin beharko litzatekeela, hori gutxienez. Eta litzateak eskitorriko baita ere, ikusita gauza batzuk asko aldatu dira azkeneko 30 urteetan, besate bateako kalian da kale hartatzeko joera eta hori pixka gutxitu indela, hor halako hausnarketa estrategiko bat ere litzateke txarra izango pixkate hausnartzia, hemendik aurrea ze kultura klase bultza behar deun, eta igual ez da azkeneko 30 urteetan bultza deun modukua, beste zerbait berria egiten asmatu behar dugu, ez? Zer da gauza berri hori? Nik uste hori pixkat itzein da eki beharko gendukela, urrengo, hemendik 11 urtea, beste norbait etortzen duanean, etortzen bada bintzat, ze igual udalak erabakitzeu inorez jantzia, eta etortzen bada bintzat, bintzat eki ezala alako, ez dakit norabide bat edo pixkat igual hausnartu, ez aurretik.